Araban txertatzeko sinadura bilketa hasiko dute eskualde horretan. Enklabea Arabar lurraldean integratzeko mahaiak idazki bat banatu du herritarren etxeetan, hauek sina dezaten. Prozesuaren bigarren fasea da oraingoa, aurretik auzo batzarren babesa bilatu baitute. 35ek euren atxikimendua erakutsi dute jada. Astelehen honetan abiatu dute Basaurin duela 5 urte udalerrian jazotako eraso homofobo baten aurkako epaiketa. 2021ko ekainaren 6an 11 pertsonak mariko izikina oihupean jipoitu zutela berretsi du gaurkoan ekainperrinok. Auzitegian presente zeuden ustezko erasotzaileak identifikatu ditu eta gertakariek oraindik ere ondorio fisiko eta psikologikoak eragiten dizkiola baieztatu du. Tubos Reunidoseko langileek 5. protesta eguna egin dute Bilbon astelehen honetan. Euskalduna jauregiaren atarian elkartu dira beste behin ere, bertan egon direlako bilduta, enpresaren eta langileen ordezkariak enplegu erregulazio espedientea negoziatzeko. Azken bileran, enpresak kaleratutako langileei 38 eguneko soldata eskaini die eta lanurte bakoitzeko 1.500 euroko ordaingehigarria. Erretiro aurreratua hartzeko adina ere jaitsi dute 60 urtetik 59ra eta soldata gordinaren 165 jasoko lukete langileek. Egoera salatzeko goizean goizetik egon dira protestan Tubos Reunidoseko langileak eta Bilboko hainbat gunetan trafikoa moztu dute. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 9ko albistegira. EH Bilduk agerraldia egin du gaurkoan Iruñean, apirilaren 5an ospatuko duten aberri-egunaren egitaraua aurkezteko. Astelehen honetan EH Bilduk prentsaurrekoa eman du Iruñean apirilaren 5ean ospatuko duen aberri-egunaren egitaraua aurkezteko. Miren Zabaleta, koalizio subiranistako Nafarrako arduradun politikoak eta Joseba Siron Iruñeko alkateak eman dituzte adierazpenak. 7 batekin lelopean ospatuko da eguna. Izan ere, herri bat garela, herri guztiek dituzten eskubideak ditugula eta libre izan nahi dugun herria ere bagarela aldarrikatuko dugu. Euskal Herritarrei deia luzatu die EH Bilduk faxismoari aurre egiteko, Euskal Herritarren bizi baldintzak duintzeko eta eskubide sozialak bermatzeko eta oldarraldi judizial, mediatiko eta politikoaren aurrean euskararen bizi berritzea eskatzeko. Iruña aberri egun honetan imperialismoaren aurkako eta bakearen aldeko aldarria izango da berriro ere. Ozen eta argi esango dugu beste behin, herri guztiek dutela beren subiranotasuna errespetatua izateko eskubidea. Zabaletak azaldu duenez, eguerdiko 12etatik aurrera, Golemetik abiatuko da manifestaldia eta Antoñutin bukatuko da. Horren ondoren kale animazioa egongo da Aldezarrean eta Erdigunean eta arratsaldeko 4etatik aurrera adin guztietarako egitaraua izango da. Umeen gunea irekiko da Burgoen enparantzan eta kontzertuak egongo dira Gaztelu plazan, Bele, Martela Sarte eta Tapia eta Leturia. Donostiako Aldezaharreko gazteek mobilizazioa deitu dute errepresioaren aurrean elkartasuna antolatzen jarraitzeko. Pasaden ostiralean elkarretaratzea egin zuten udaletxearen aurrean eta bertan adierazi zuten hainbat kideri isunak iristen ari zaizkiela. Donostiako Aldezaharreko gazteek mobilizazioa deitu dute errepresioaren aurrean elkartasuna antolatzen jarraitzeko. Pasaden ostiralean elkarretaratzea egin zuten udaletxearen aurrean eta bertan adierazi zuten hainbat kideri isunak iristen ari zaizkiela. Aurreko urteko maiatzean, hainbat gazte udaleko osoko bilkurara bertaratu ziren guardetxari elkartasuna adierazi eta udal gobernuari bilera eskaera luzatzeko. Haien esanetan, horren aurrean udal plenoaren protokoloa bete beharrean udaltzaingoa bertan zeuden kideen aurka oldartu zen. Hori dela eta azgako kide bat atxilotu eta beste 5 aurkako prozedura judiziala zabaldu zuten. Desordena publikoa, autoritateari atentatua eta lesioak eragitea egotzita. Gazteek adierazi dute fiskaltzaren eskaeren zain daudela, baina espetxe zigorrak espero dituztela.
Hala, jakinarazi dute, orain osoko bilkurara bertaratutako kide bakoitzari 800 euroko isunak iristen ari zaizkiola eta guztira 32.000 euro liratekeela. Oraingoan salatu dute okupazioa ez ezik elkartasuna ere zigortu nahi dutela. Horregatik mobilizaziorako deia luzatu dute martxoaren 15ean Trinitate plazan errepresioaren aurrean elkartasuna antolatzen jarraitzeko. Milaka herritarrek Euskal Herriko hiri eta herrietako kaleak bete zituzten atzokoan aldardi feminista izpide. Hamaikak, Hego Euskal Herriko hiriburuetako manifestazioetako aldartea jaso ahal izan zuen. Leloak esaten duen bezala, beste mundu bat feminismotik edo feminismotatik aldarrikatzen dugu. Martxoak 8 honetan batera erantzuten dugu. Imperialismoaren aurka borroka feminista! Gora borroka feminista! Pasaden astean hasi zen CIESen olatu berria, alegia Hego Euskal Herriko edabideen audientzia neurtzeko kanpaina. Duela 3 aste berriz, edabideei galdera osagarriak txertatzeko aukeren inguruko dokumentua iritsi zitzaien, kontua da, egoera ekonomiko sendoagoa duten edabideek galdera propioak txertatu ahal izango dituztela. Egoera ahulagoan daudenek aldiz, ezin dute tresna bera erabili euren audientziaren ezaugarriak sakonago aztertzeko edo euren posizionamendua modu estrategikoan lantzeko. Horrek, inkestaren emaitzetan desoreka bat sortzen du. Ikus dezagun 11an eginiko analisia. Euskal Herrian edabideen audientzia neurtzeko tresnarik erabiliena CIESen inkesta da. Inkesta horren emaitzak ez dira soilik audientzia jakiteko erabiltzen. Askotan publizitatean, prestigioan eta baita dirulaguntzen banaketan ere eragina dute. CIESek urtean 2 olatu edo 2 kanpaina egiten ditu, martxoan eta urrian. Guztira 8.600 inkesta inguru egiten dira urtean Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Inkestak telefono bidez egiten dituzte ordenagaiz lagundutako elkarrizketekin eta edabide mota guztiak hartzen dituzte. Prentsa, telebista, irratia, internet edo edabide digitalak. Bada, audientzia neurtzeko erabiltzen den teknika nagusia da atzo ikusi edo entzundako gogoratzea. Hau da, jendeari galdetzen zaio aurreko gunean zein edabide kontsumitu zuen. Fidagarritasunari dagokionez inkestaren konfiantza maila 95%koa omen da, errore tartea berriz 2 edo baxuagoa. Edabide txikien kasuan ordea laginaren tamaina bere izan daiteke mugatzaile nagusia. Izan ere CIESek urtean 8.600 inkesta egiten ditu, baina edabide jakin baten audientzia kalkulatzeko inkestan agertzen diren pertsona kopura askoz txikiagoa izan daiteke, eta horrek emaitzetan gorabehera handiagoak sortzea eragin dezake. Baina CIESek badu aukera gehigarri bat, galdera esklusiba kontratatzea diru kopuru baten truke. Galdera osagarriak txertatu daitezke lurraldeka edo eremu zabalagoan, 450 eurotatik hasi eta 1.250 eurotaraino. Edabide bate galderaren bat egiteko ordaindu ezkero inkestan sartzen da eta bere audientziari buruzko informazio espezifikoa lortu dezake. Galdera horietako bakoitzak eragin zuzena du emaitzetan. CIES kanpainan galderak nola egiten dira, nola aurkezten dian eta zeni zuzentzen zaizkion eragin zuzena daukate emaitzetan. Horregatik galderak diru baten truke txertatzeko aukera matea edabide ezberdinei, nik uste emaitzetan eragina badula eta baliabide ekonomiko hobeak dituzten edabideak beste behin ere irabazleateako diala.
Sistema horrek eztabaida bat irekitzen du sektorean, zergatik aukera hori baliatzeko gaitasuna baliabide ekonomikoen araberakoa delako. Egoera ekonomiko sendoagoa duten hedabideek galdera propioak txertatu ditzakete. Egoera ahulagoan daudenek aldiz ezin dute tresna bera erabili euren audientziaren ezaugarriak sakonago aztertzeko edo posizionamendua modu estrategikoan lantzeko. Horrek inkestaren emaitzetan desorekaoa sortzen du. Horrez gain benetako eragina ondoren dator, izan ere administrazio publikoek eta dirulaguntza deialdi askok inkesta horretako emaitzak erabiltzen dituzte referentzia gisa. Kontuan izan behar dugu dirulaguntza askotarako CIESeko emaitzak hartzen dituztela oinarri. Orduan, haratago dijoa kanpaina honen eragina. Horregatik hainbat hedabidek planteatzen dute audientzia neurtzeko sistema batek baldintza berdinak bermatu beharko lituzkela hedabide guztientzat. Ez gaur egungo sisteman bezala baliabide ekonomiko gehiago dutenek tresna gehiago izan ditzaketela posizionamendu hobea izateko. Maia Agirre Gasteiztarrak Arabako bertsolari txapelketako finalerako zuzeneko txartela eskuratu du Dulantzin jokatutako lehen final aurrekoan. Bigarrena, martxoaren 14an ospatuko da Aramaion. Maia Agirre Gasteiztarrak finalerako zuzeneko txartela eskuratu du pasa berri den igandean Dulantzin egindako final aurrekoan, 380,5 puntu lortuta. Agirrek berak bertsoan aitortu du Arabako finalean kantatzea bere ametsa zela, eta badirudi ametsa betetzea lortuko duela Gasteizen ospatuko den finalean. Txapelketaren 17. edizioko lehen final aurrekoa Dulantziko Mikaela Portilla Kultur Etxean jokatu da. Agirrerekin batera, Iñaki Binaspre, Aroa Arrizubieta, Asier Otamendi, Ekaitz Samaniego eta Unai Anda aritu dira bertsotan. Saio honetan 14 bertso puntuagarri kantatu dituzte, eta bakarkako lana ganbarakoa izan da. Bigarren final aurrekoa Aramaion izango da martxoaren 14an. Kulturretxean, finala berriz Gasteizen jokatuko da martxoaren 28an. Santurtzi eta bertako udala zehazki hedabideetan oso presente izan dira azken garaietan, azaroatik. Orduan jakinarazi zuten herriko udaltzaingoko ofizialorde izateko azterketa filtratu zutela ustez, horren ondorio hainbat dimisio jaso dira, Karmeletu Bila alkate ohiarena tarteko, eta pasaden ostegunean investidura karguko pertsona berria aukeratzeko investidura saioa izan zen, gehiengo osoa etzen suertatu eta legea medio Itziar Karrozera jeltzalea da herriko alkate berria, eta gaurkoan gurekin dugu guzti honi buruz hitz egiteko, Miren Matanzas, EH Bilduko hautagaia eta herriko bozeramailea ere. Eguerdion, Miren. Eguerdion. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Zer moduzkoak izan dira azken egun hauek ostegunetik? Bueno, ostegunetik lasaiago. Ostegunetik, dana aztertzen, berriro hausnarketatxo bat egiten, zer gertatu den, zer ez, eta berriro martxan jartzen eta berriro lanean. Lasaiago, zurrunbilotik irten da. Eta zer nolako giroa sumatzen da Santurtzin ostegunaz geroztik ere? Santurtzin nik, ostira goizean atara nintzen errekaduak egitera, Santurtzin ez da ulertzen. Santurtzin dago harridura, jende gehienak ezaten dizu, baina zelan gertatu da, baina aukera bat egon da, eta jendea dago ulertu nahian eta ulertu ezin da. Ikusleak kokatuko ditugu lehenengo investidura saiora arteko bide hori ulertzeko. Afera guzti hau, jendeak ulertu dezan, udaltzaingo ofizialorde izateko azterketaren balizko filtrazioagatik gertatzen da, ezta? Bai, horrela hasi zen guztia, bai. Azaroan, komunikabide batek guzti hori mahai gainean jartzen duenean. Eta beraz, zuek guzti honetaz enteratu zineten prentsaren bitartez? Zuek bezala, berdin, bai. Berdin, aurretik etzenekiten guzti honen. Prentsa bitartez, datetan oso txarra naiz, baina azaroan guztia publiko egiten danean, bai. Horren ondorioz, Sonia López herritarren segurtasunerako zinegotzia kargugabetu zuten. Nola jaso zenuten zuek albiste hau EH Bildutik? Berdin komunikabideetatik. Eta zelan hartu genuen, harriduraz.
harriduraz, ez? Ez ordura arte dana liteke, eta momentu batean ja heltzen da kargu gabetzea. Horrek esaten du gure ustez, zeo zer gehiago zegoela. Kargu gabetzeko zure gobernu taldeko kide bat, eta kideri gainera indartsuena ez bazan, indartsuenetakoa. Karmeletu Bilaren babesik handiena zan. Beharrezko erabakia zela, ez dakit, uste zenuten hor, edo uste zenuten momentu horretan, edo ez zenuten ulertu erabakia, edo... Guk erabakiak ez da ulertzen ditugun, ala ez. Erabakia jasotzen ditugu zuek bezala bapatean, eta arduan basoaz ostean zer gertatu da, zergatik gertatu da hau, zelan izan diren gauzak, ulertu nahian. Ez da izan ere gainera kontatu den bezain argia, edo bentsat Soniaren bertsioa oso bestelakoa izan zen, orduan, denboraldi batean egon zen hor, oraindik zinegotzi, gero zinegotzitik argutik kanpo baina itxurak egiten, orduan dana ez da izan kontatu ziguten bezala, edo ez dakiguz oraindik zelan izan zen. Pixka gehiago sakondu dezakezu horretan, esaten duzu ez dela behar bezain uste edo jendeak uste den bezain argi izan. Ezin du sakondua, asuntoa da, Sonia López etorri zenean komisio horretara, berak kontatutakoa oso bestelakoa izan zela. Orduan, Sonia kontatzen duena ez dator bat Karmeleren bertsioarekin. Soniak berak dio, kargugabetzeaz prentsa zentratzen dela. Orduan, arinago berak jarri zuela kargua Karmeleren eskutan hainbat aldiz. Orduan, zelan izan den? Ez dakit. Jarretu beharko genuko gai Sorioneko komisioarekin. Kasua hori azaroan azaleratu zen, baina otsailaren 12 arte itxaron behar izan genuen Karmeletu Bila alkate hoiak bere dimisioa aurkezteko edo komunikatzeko. Denbora egokia izan zen erabakia zuen ustetan, beranduegi etorri zen, ulertzen da momentu konkretu horretan jaso izana? Momentu konkreto horretan izateak nire ustez badauka azalpen bat. Eta egun horretan Sonia agertuko zen komisioan. Karmele tematu zen eta oso egoskor jarri zen, bera izan behar zala komisio hori presidituko zuena. Orduan, egin zituen lehenengo bi komisioak eta hirugarrenean Sonia etorriko zen. Sonia etorriko zen egunean, 8:30 honetaz enteratzen gara. Zelan ulertzen da, edo zelan irakurtzen da, irakurketa bakarra dauka. Karmele esen gauza, Soniaren aurrean mahai baten inguruan gisartzeko eta entzuteko. Aipatzen duzun komisio hori da, udalean martxan jarri zen ikerketa batzorde hori, ezta? Nola baloratzen duzu batzorde horren ibilbidea momentu horretara arte, Karmeletu Bilaren dimisiora arte? Ja, sorreran bertan arazoak izan genituen, ez? Ulertzen genuen Karmele ezin zela izan hori presidituko zuena. Zergatik? Karmeleren izena hainbat tokitan atara zelako. Karmele bera zen Soniaren taldekidea. Ikusten genuen gauzak nahaztea zera. Eta garbiagoa eta gardenagoa izango zela bere taldeko beste edonork egitea, edo beste taldeko batek egitea, baina ezeskoa borobila izan zen, eta berak egin behar zuela, eta berak egin behar zuela. Lehenengo biak egin zituen, eta hirugarrenean ja desagertzen da. Ordura arteko ibilbidea, inkrestendo joan zen, lehenengo egunean ez genekien oso ondo zertan gebiltzan, gero ja egin genuen, deitu genuen jende zerrenda bat, itzultzaile enpresatik, opera orkestu zirenenetara, eta ondo, jende guztiak printzipioz baiezkoa eman zuen, mundu guztia etortzen da borondate honez, gauzak argitzeko asmoz, eta ordura arte, gustora, eta batez ere, geroa lasaitu nahian, ze gu ez gara epaileak, hori ez da epaiketa bat, baina bai argitu behar da, eta ardura politikoak argitu behar dira. Orduan, zentzu horretan, lehenengo bi komisioak, nik ontzat emango nituzke bai. Egun horretan, Sonia Lópezek aipatu duzu hitz egitekoa zela batzordean, eta bertan aipatu zuen, presioak jasan zituela ofizialorde postu horretan gertuko jendeak kokatzeko. Oso akusazio larriak dira. Oso. Hirugarren komisioa ezberdina izan zen, hasieratik. Klaro, ez dakit zengo gertutan gehunden azteko, demagun, asmatzetut, 9:00, eta 8:30 entaratzen gara alkateak dimisio aurkeztu duela. Orduan, komisioaren lehenengo puntua izan zen, azalpen batzu nahi ditugu, ze pasatu da hemen? Zergatik ez dago Karmele maila hau presiditzen. Orduan, hori hasi ginen, ez dut esango berotuta, baina bai harrituta eta pixka bat deseroso.
deseroso. Eta gero Sonia heldu zen, Soniak hasiera batetik esan zuen, egin galdera kastigo ze guztiak erantzun nahi ditut. Oso zentzu horretan, bere asmo guztia jarri zuen, eta, klaro, horrelakoak entzuten dituzunean, oso joko ezberdin hartu genuen ikuste dut angeunden guztiok, ez? Batzuk ni geratu nintzen zuriz, gogoratzen dut apunteak hartzen ari nintzela eta gelditu nintzela. Ze, klaro, begiratu nahi nituen beste EAJ-ko kidea, ze pasatzen ari da hemen. Horrelako akusazio bat oso larria da, baina bestalde batetik, behin eta berriro salatu ditugun politika motak dira. Orduan, beraien kide izandako batek mahai gainean jartzen ditu. Eta bere kide izandakoak eta mailan zeudenak presiditzen edo parte hartzen, isilik geratzen dira, berantza begiratzen dute eta galderarik ez dago. Etzan erreakziorik egon beraien aldetik. Tubiaren dimisioaren arira ere, alkate berria aukeratzeko investidura prozesua jarri zen martxan eta EH Bilduk zure hautagaitza aurkeztea erabaki zuen, zergatik eman zenuten aurrera pauso hori momentu horretan? Bueno, gu 23an aurkeztu ginen Santurtzi hobetzeko. 3 urte hauetan ikusi dugu Santurtzi hobetu baino txarrera egin duela. Eta azkenengo bolada hau, azkenengo hilabeteak, eskandalo hutsa izan direla. Orduan, uste dugu proiektua daukagula, uste dugu taldea daukagula, eta uste dugu Santurtziko gurdi horretatik aurrera tiraka egin dezakegula. Oso zaila zen, baina gure esku egon den guztia egin dugu. Orduan, uste genuelako, Santurtziren onerako egin behar genuela. Pasaden ostegunean izan zen alkatetzarako investidura saioa. Imaginatzen dut egun intentsua izango zela, nola bizi izan zenuen zuk egun hori? Bueno, eguna baino izan dira, azken 15 egunak zurrunbilot bat izan da, erabaki genuen, prestatu genuen programa berezi hori, harremanetan jarri ginen beste taldeekin, eta egun berezia oso berezi, eta udalbatza hori jarraitu zuen edonork, ikusi zuen zelako interbentzioak egon ziren, PPk ere aurkeztu zuen bere burua, Podemosek azaldu zuen zelan eta zergatik emango zigun bozka, gero torri zen Zoeren, eta zelan deitu, Zoeren hitzartze gogor hori gero jendeak ulertu ez duena, da gero torri ziren bozkak. Eta, bizi nuen, nola esango dizut, momentu batean ilusio handiz, eta, aukera eman beharko zaio Itziar Karrozerari, baina, klaro, taldea da talde bera, orduan, bukaeran, zer esango dut, desilusio pixka bat, baina posa, nik posa dirazi nuen ere bai, azken finean, bozketan guk irabazi genuen. Orduan, bozketan irabazteak esan nahi du, Santurtziko 23an eman zuen bozka estilo hori, ezkertiarra aurrerakoia, ikusten hasi dala udalbatzan ere bai. Investidura saioa jarraitu ez zuten entzat, EH Bilduk zure autogaitzak 8 bozka izan zituen, zuen alderdiarenak eta Elkarrekin Podemosenak, EAJaren hautagaitzak 6, PP-renak bakarra, beraiena, eta Alderdi Sozialistaren 5 bozkak zuriak izan ziren. Berez, eztabaidan zeundetenean, PSeko bozeramaileak EAJari fidagarriak ez zirela esan zien eta euren kontzentziaren arabera bozkatuko zutela. Halako diskurtsoaren ostean ulertzen da beraien bozka zuria izatea? Nik ez dut ulertu eta Santurtzik ez du ulertu. Beraien azalpena, denok entzun dugu, beraien proiektua dela, baina ostegunean, berdin zen, zuriz eman, EAJari eman, danak zekarren ondorio bera. Danak zekarren EAJak hartzea berriro alkatetza. Orduan, ez dakit zelan egongo diren, nik uste dut apur bat amututa egon behar direla, ez dakit, baina esan nahi dut, boto zuria izateagatik ez du zuritzen egoera. Santurtzin ostegunean Zoek EAJaren alkatetza onartu zuen eta erraztu zuen eta posible egin zuen.
Eta hemendik aurrera zer nola aurre ikusten duzue etorkizun hurbila Santurtziko udalean alde batetik eta herrian bertan ere? Bueno, hemendik aurrera gu gaur bertan ja lanean betiko moduan. Bai? Guri heltzen zaigun guztia eta herriak esaten diguna da ulertu dugula Santurtzik zer nahi duen. Gure ariketa guztiak oinarritzen dira entzute ariketetan, jendearekin egon, jendea entzun, jendeak proposatzen duena jaso eta hori aurrera eramaten saiatu. Eta zentzu horretan, gu hemendik aurrera berdin lanean egunerokotasun horretan. Zurrunbilo honetatik ja irten da eta berriro gure martxan, gure kezkak, gure auzoak, gure jendeari laguntzen. Dakigun bezala, datorren urtean, 2027an izango dira udal hauteskundeak. Berez, egoera guzti honek nola uste duzu eragin dezakela herritarren hautuan? Nik uste dut jendeak hau oso hurbiletik jarraitu duela. Jendean nahiko, eskiztatikititza zein den, triste, penatuta, desilusionatuta dago, eta edozein kasutan jende askok bozka birplanteatuko duela, hori argi daukat. Afera honek EH Bilduri auspoa eman diezaioke datozen hauteskundei begira? Afera honek? Beste aletxo bat izan da, baina gu herrian pozik geunden, gu herrian 6 zinegotzi ditugu 21-tik, indartzu sentitzen gara, proiektua daukagu, eta, auspotxo bat izan daiteke, baina ez geunden itotzen, esan nahi dute. Auspoa beti dator ondo, baina indartzu geunden eta batez ere oso baikor jarraitzen dugu. Eta baikorra zara 2027 horri begira? Aldaketa bada etor daiteke Santurtzia? Etorriko da. Baikor gara, pozik gaude, indarra sentitzen dugu eta auzokidek helarazten digutena da. Herritarren babesa nabaritu duzue azken garai hauetan ere? Bai, hori zalantzarik gabe. Bai, eta ez gure jendearena, hori oso erreza da. Baina hurbiltzen zaizkizunean, etxagurtzen duzun jendea, beste alderdietakoak eta esaten dizuna, bai, indarra ematen du. Hitz hauekin ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi zenuken elkarrizketa amaitu horretik. Nik uste dut ez, eskerrak eman, gonbidatzeagatik eta aukera emateagatik. Mila esker miren gurekin hitz egiteko tartea hartzeagatik, Santurtziko aferekin ere pendiente jarraituko dugu hemendik aurrera. Espero dugu titular izaten ez jarraitzea. Hori albiste ona izango da zuentzat ere mila esker. Zuei. Ona arte iritsi da astelehen honetako albistegia. Ni ez taldearen oroimina abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, 11ko webgunea eta sare soziala kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin. Mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Porteriatzean, esiaren